Irrialai! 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 Zer bihotxan behir? Irrialai, oso kezkatuta nago. Zergatik bihotxan behir? Begira, munduan pobrezia asko dago, umeak ez daukate janaria. Ai, hemen, altxorra, pirata zintzoak injustiziaren kontra lan egiten dugu. Bai, baina nola lagunduko diegu? Ez dakit. Badakit, gure aitonaren altxorra aurkitu bat dugu. Bai, eta horregatik kuadernoak eta arkatzak erosiko ditu, baina horreitzen alduzu dago altxorra. Ez dut horretzen baina. Baina sotuan egongo da gure aitonaren zintzoaren gauzekin. Guazen, orduan. Bai, pasen. Hau kiratza bederatzi gauzetan isle izutzutu. Zezuri ontzua garen pirata segmentizatzen bai ez dututeke. Bai, ninduela bi urte ez nahi zolaztu. Eta nik ez ditut inoiz hartza garbitu eta txantxarrak ditut guztietan. Begira, zertan ari dira piratatzen txatzen terapiko horiek. Begira, traste pila bat ari dira ateratzen itxasontziko zutetik. Utzi begiratzen ez bat amotz. Begaienik lara gerturatuko garaia zertan gabiltzan. Bazen inguru altxatzera. Bai. Hemen dago mapa. Aurkitu alduzu? Bai, begira. Eta non dago altxorra? Irla gorrien Irlan dago. Bai, mendibagaleraino eta arroketatik dago bide horretatik pasatzen dago altxorra. Eta iaia mendik tontorreraino igo. Hor altxorra dago. Bai, guazen. Guazen. Eta txoker, eta inbet. Zer izkatamoz? Zer? Pirata zintzuron terapiko horiek altxorraren mapa bat atera dute beraien itxarantziko esatetik. Aitona pirata zintzotan horrek altxorraren mapa eskutatuko zuena izango da. Bai, altxorraren diaginoaz, pirata zintzokun horiek. Jarra ditzagun altxorra lapurtuko diegu. Bai, guazen. Ez? Bai. Hau da loro gorrien Irla. Hemen dago altxorra. Bai. Bai, orain mendibagaletik arroketarteko bide estua jarraitu behar dugu eta gero mendibagaleraino joan. Bai, eta uste dut hau dela jarraitu behar dugun bidea. Bai, guazen. Oian honetan zartu dira pirata txintxetan trapiko horiek. Bai, begira, hor daude beraien arrastroa. Zuge bat! Zuge baldatzen dira, ezin duzu zugen bailura izan. Zuge bat! Ai, oso zuge txikia da gainera. Zugea! Eta behertzen nahikoa da. Zerri aurrera pirata beldurgarrialakoa. Entzun Irrialai. Ez. Ez patamotz eta mototxoker dira. Altxorra lapurtu nahiko dute ziur. Bai. Eta itxarkeriak eta goxokeak
lapurtu nahiko digute. Baina horretarako ez da altxorra. Ez, noski ez. Altxorra behartxuri laguntzeko da. Guazen. Aurrera, petita altxorra. Aurrera. Altxorra lapurtuta dugu. Zer izan da soin hori? Ezer ez, oianeko soinak dira. Ez ezkit oianeko soinak gustatzen. Nahikoa da. Bai, nahikoa da. Amatxo! Eta nirez, ja nahikoa da. Behindu bai dadakoa. Hau da kobazuloa. Hemen dago altxorra ezkutatu da. Laizter aurkituko dugu. Bai. Aurkitu alduzu? Ez, oraindik ez. Aha! Zenen pila zabiltzate, Ordainduko diguzute. Bai, ordainduko dugu. Oso gaituzte dantzeko dituzue. Norandik altxorra aurkitu bat dugu. Bai, guazen. Hemen dago. Oso ondo Iriarai. Hemen diru asko dago behartxuei janaria eta berogailuak erosteko. Bai, eta hemen aur guztiei lagunduko diegu. Ze poza bietan digu. Bai, ze pozik Iriarai. Pues Erika. Ciao,